Kaixo, eguerdion, ongi etorriak, Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen azalera bideo podcast honetara, badakizue astero hemen gaudela, eskualdeko egunerokoa lantzen, eta gaur, ohikoan bezala, bi gonbidatu izango ditugu, alde batetik izango dugu Ainise Gaztaka, Laudioko alkatea, bueno, 11 gai ditugu, berarekin lantzeko, ea denbora ematen digun dena jorratzeko, eta gero Ander Tejerina izango dugu, bera, bueno, soinu teknikaria da, eta dakizuenez, bihar greba deialdia, dago ikuskizunen langileen artean, eta bueno, greba historikoa izango da, lehenengoa, eta orduan berarekin mintzatuko gara horri buruz. Eta ez gara gehiago luzatuko, zuzenean joango gara, eta ditxo, txiki baten ostean joango gara, Ainiserekin mintzatzen. Eta agindutakoa, hemendakoa Ainise, zer moduz Ainise? Oso ondo. Oso ondo, postekoa. Alako ardurak izan da, postekoa da oso ondo eramatea. Bai, ondo egon behar da. Vale. Zera, hasiko gara, beti bezala bihurgunekin hasiko gara. Omniak salatu du, ez? Alberto Acero plazan dagoen merkatu horretan, orain berez legez zuena, udalaren dena. Oraindik ez? Prozedura oraindik ez da amaitu. Prozedura horretan dago, ez? Jabeak eskatu zuelako udalak hartzea horren jabegoa. Salatu dute ez duzuela egin aparkalekuak eraikitzeko azterlana, eta nolabait adostuta zenutela eurekin, zein da arrazoi edo, zer azaldu duzu? Egingo dugu, ez dugula egin nahi, azken finean, Alberto Azerorekin zuk esan bezala, desjabetza prozesu bat eman zen, baina oraindik prozedura ez da era bat amaitu, beraz, oraindik ezin gara hor sartu, ezin dugu ikutu, baina egia da, denon artean erabaki behar dugula zer nahi dugun Alberto Azerorako. Eta erabaki hori hartu behar da, eta horretarako azterketak egin beharko ditugu, eta aurre proiektuak, eta, pentsatu eta irudikatu nolakoa izatea nahi izango dugun. Eta horretarako egin beharko da. Oraindik ez da egin, egia da, azken finean, lehentasunak markatzen dira udalean, eta helduko da momentua horri helduko dioguna. Eta gero, EAJak ere kritikatu dizue, 20.000 euroko dirulaguntza bat galdu izana, Bitorika errepidean, no? Eta, aipatu duzue, prentzabar batean, halako erantzun batean, aipatu zenuten, prozedura uste baino konplexuago izan zela, ez? Egia esan obra efectivamente egin zen, Bitorika kalean izan zen, eta obra egin zen, baina kasu honetan, gertaera bat egon zen, nahiko arrunta izaten dena obretan, baina kasu honetan, ondorio negatiboak izan dituenak, ez? Behin obran martxan zegoela, aurre ikusita zegoen material bat erabiltzea, eta horren ondoren erabaki zen, behin ja obran ikusi zen, beste material mota bat behar zela, egokiagoa izango zela. Eta hori subkontratatu behar zen, eta beste enpresak badierazi zuen muga zen, diru laguntzaren muga zen abenduan, eta beraiek idatziz jaso zuten, hola, beraien lankargaren arabera, urtarrilera arte ezingo zutela suministro hori egin, eta ezingo zigutela material hori eskaini. Orduan, luzapena eskatu zen, eta eman ordez, ukatu ziguten. Baina, obra bai egin dugu, eta, esan nahi dut, obra bai aurre ikusten zen epean amaitzea, baina, horrelako egoera bat gertatzea obretan oso arrunta da, eta horrela izan zen. Eta, orain, zuek berez ez da zuen esparrua, baina, Laudioko herritar bat hiltzen Zabaiako gartzelan, ez dakit udalak artea izan duen esku hartzeko, edo zerbait egiteko, edo... Egia esan behitu zoritzarrez, legegintzaldi honetan ez da lehenengo aldia Laudioar bat hiltzen dela administrazio publikoaren entitate baten ean edo hori da. Eta kasu guztietan, kasuak egoera oso ezberdinak izan dira, kasu guztietan egin izan duguna da familiarekin harremanetan jarri, eta bakoitzak erabakitzen du. Hori familiaren arabera geratu behar da, eta hori esparru hori errespetatu behar da, eta familiak zerbait eskatzekotan, saiatuko gineateke hori kudeatzen. Baina lehentasuna kasunetan, edo gaitasuna erabakitzeko nola nahi duten hori tarteratu edo nola bideratu, familiak izan behar.
Eta gero, Larragorriko eta Feroskako zentral eolikoi Mhm. buruzko zenbait erabaki hartu ditu administrazioak. Bai, Nola baloratzen dituzu erabaki horiek? Zen neurri batean, eman dizuete arrazoia, ez? erabat, bai. Zera, bueno, azaldu hobeto zu. Bai, Sí. bai. Ia bai, bueno, igual azalpena kokatzea arren, balorazio baino lehen, igual kokatzea, ez? Bi prozedura daude, bat Larragorrirena eta bestea Feroskarena, eta gertatu da, praktikamente aldi berean, bi erabaki heldu direla, eta oinarrian udalak planteatzen duen muga gorria edo marra gorria edo gure argudioak babesten dituzten erabakiak gertatu dira. Baina oso planteamendu ezberdinetan, kasuetan, Larragorriren kasuan, ari gara ebazpen judizial batetan, bada obra lizentzia bat eskatu zutela, ez proiektua bera martxan jartzeko, baizik eta anemometrika bat Bai, neurtzeko dorre haizea, bat, hori haizearen da. gaitasuna neurtzeko. Hori da, horrelako dorre bat jartzeko, guk ukatu genuen, eta, bueno, epaitegira heldu gara, eta epaitegiak lehenengo instantzian, arrazoia eman digu. Mhm. Eta, gertatu zaigu Feroskan, ja plan berezia egin behar zela, eta kasu honetan administrazioaren ebazpen batetaz ari gara, nola ukatzen dioten plan bereziaren hasierari martxa ematea, eta honetan ere Laudioko udalak planteatzen dituen argudioetan oinarritzen da hori egiteko. Hau da, bide ezberdinetatik heltzen gara gure arrazoiak balioan jarri izan direla, ez? Orduan, zentzu horretan egiten dugun balorazioa da, koherentziaz lan egin izan dugula, ze kasu bietan egoera berdina da. Bi proiektuen egin izan dugun balorazioa hasieratik da, ez dutela Laudioko ordenamendua edo araudia errespetatzen. Mhm. Edo araudiak ez duela baimentzen bertan horrelako proiektuak egotea. Beraz, hori da guk jarri dugun marragorria, horrekin hasieratik planteatu izan dugu, eta hori da behin baino gehiagotan eta prozeduran zehar planteatu izan duguna, eta hori da azkenean balioan jarri izan dena, ez? Orduan pentsatzen dugu zentzu horretan lantzukuna egin dugula. Eta ondorioa da, proiektu horiek ez dutela aurrera egingo, edo daukate oraindik tartea birformulatzeko, edo egite. Larragorriren kasuan, ari gara obra lizentziaz. Mhm. Obra anemometrika horren obra lizentziaz, ez prozedura osoarena. Mhm. Orduan, hori oraindik ezinezkoa da hori planteatzea. Mhm. Eta Feroskaren kasuan, ez dakigu oraindik epaitegietara joko duen edo legingo duen, orduan, oraindik ezin da esan irmoa denik, Mhm. baina aurreikuspena da, bueno, aurreikuspena ezin dugu aurreikusi zer gertatuko den beste instantzia batzuetara jotzen badu, baina gaur-gaurkoz ezingo litzateke proiektu horrekin aurrera egin. Mhm. Eta beste proiektu bati buruz, bueno, beste ikuspegi batekin, nahiko ezberdina, beste tenore batekin, da, antzokiaren proiektua, Bai. maiatzaren 4 izan duzue bilera, ez dakit ze transmititu zenuten bilera horretan. Bueno, maiatzaren 4 bi ekintza egon ziren, goizean Kultur Kontseiluak bisita egin zuen, bisitatu zuen antzokia, obra, lehenengo pertsonan ikusteko eta baloratzeko, zelan ari den, Mhm. eta planteamendua da, bueno, hasiera bat ematea, hausnarketa konpartitu bateri, zeinetan baloratuko den antzokian orain zer gertatuko den, ez? Eta Mhm. nola ez ja eraikuntza, baizik eta zer Kudeaketa, gertatuko den bai. bertan. Eta arratsaldean, ez soilik kultur kontseiluan geratzearren, kultur eragileekin egin zen ariketa berdina, ez ja obra bizitatzea, baina bai, nolabait asanblada horretan hitz egin zen, zelan etorkizuneko proiektu hori nola hasi algaren irudikatzen. Mhm. Eta ondorioren bat atera zenuten, Bueno, edo momentuz momentu. hausnarketa egin behar da, eta horren ondoren egingo dugu, baina partekatua izatea nahi du.
Eta handik antzokitik oso gertu dago ambulatorioa. Ez Hori da. dakit zein egoeran dagoen, amaituko den laster, ez dakit zer dakizuen, ez da zuen obra, Ez dago baina ez ez obra dakit hori da. zerbait dakizuen. Ba ezer gutxi egia zan. Zan ziguten azkeneko data, bueno, data edo epemuga esatearren, ze data ere ez da, planteatu ziguten iraila baino lehen, ez. Mhm. Hori da daukagun e, ba, erreferentzia bakarra momentuz. Oraindik ez digute gehiago zehazteko, naiz eta galdetu izan dugu, antza ez dira gai oraindik zehazteko noiz izan daiteken irekiera. Mhm. Dena den, bueno, pues, egia da ba hori, udalaren obra ez da, baina bueno, udalak bai egin behar izan duen Zerbitzu kontu batzuk. irizgarritasuna. Mhm. Eta zentzu horretan, ba, lasaitasuna esartzen dugu, ze, bueno, ba, etxeko lanak eginda heltzen gara, ez? Aparkalekuaren obra aurte parkatu, hilabete honetan amaituko da, 80 aparkaleku lortuko ditugu. Igogailoa ere antzokiarekin batera, obraren amaierarekin batera, hau da, ia martxan jarriko da. Eta Bizkaibuzerako parada lortu ahal izateko egin behar genituen aldaketa guztiak bidean zehar eginda daude. Eta ja Bizkaibusaren okeia daukagu eta itxaroten daude. Orduan, bueno, gutxienez, handiena eta ba, guk ambulatorio berriari eskaini behar diogun aliabide hoiek prest ditugu. Aipatu duzu, atxera egingo du, baina aipatu duzu igogailua antzokiari lotuta dagoela, noiz espero duzue obra hori guztia antzokia zein igogailua dana bukatzea? Bueno, claro, zer gertatzen da, hemen dago alde batetik obra eta bestetik gero hornitu behar da. Bai. Orduan, fase ezberdinak dira eta de hecho momentu honetan biak martxan daude, alde batetik obraren amaieran gaude eta pentsatzen dugu laster esan nahi dut, urrengo hilabetean ez bada, ba, Mhm. bi barru amaituko dela eta bitartean ekipaminduarekin ere jari gara. Vale, oso, no? Eta beste obra batzuk dituzue martxan, kasu honetan, nagusien etxean, nagusien lokalean, lau hilabeteko obrak izango dira, Bai, baina hauek hori dira, aurreikusten da. baina hauek dira nolabait bitarteko lan batzuk, gero jantokia Bai. ireki ahal izateko. Nola geratuko litzateke proiektu hori, edo zein kronograma daukazu, edo zein da zuen Vale, asmoa? obrak berak ja ito ezberdinak lortzen ditu, edo helburu ezberdinak lortzen ditu. Bai egia da, obraren zatirik handiena dela egokitzea, birgaitzea oso orokortasunean eta irisgarriagoa izatea espazioa, baina ere ja lortzen du, mm, egokitzen du eta bueno, ba, hornidura txiki bat ere edo oinarrizko hornidura eskaintzen du ja sukalde hori, Mhm. sukaldea ez jantoki hori sortzeko. Orduan, ja praktikamente behin obra amaituta, zerbitzua kontratatu eta gaitasuna izango genuke zerbitzua emateko. Bitartean, jantoki horren araudia prestatzen ari gara modu paraleloan. Mhm. Orduan nori, lau hilabete, demagun urrirako... Bueno, hori da, asmoa. Mhm. Hemen datak ematea beti da. Bueno, baina Baina, asmoa. obra hori da, obra ondo baldin badoa eta pues, aurre ikusitako martzan, hortik ibiliko ginateke bai. Mhm. Eta bilera bat izan duzue, adifekin, hemen dauzkagu Laudioko udalerrian dauzkagu hiru geltoki. Hori da. Zein ondorio ate duzue adifen bilera horretatik? Ze, bueno, ba, eh, bueno, gauza lar daude erdian, zerbitzua bera, espiriturak, ez Bai, dakit zein den. bai. Ia, egia da, behin baino gehiagotan bildu garela bai adifekin, baita renferekin ere. Hau ez da lehenengo bilera, baina honek bai berezitasun bat izan duela, edo bi, eta bada alde batetik dala lehenengo aldia renfe eta adifekin batzen garela aldi berean. Mhm. Eta oso garrantzitsua da, eta oso ba, eraginkorragoa egiten zaigu, ze adif eta renferekin biltzen zarenean, ba oso komplikatua da jakitea nori Nor duen dagokion ardura. zer. Mhm. Eta hor, ba, biak izatea, horrek lana Errazten agintzen du, du, edo, bai.
Kasu honetan egin izan duguna da, lanketa ez da pixkat handiagoa izan da. Urte hasieran bidali genien auzo asanbladetan atera ziren eskaera guztiak, naiz eta askotaz ja hitz egin izan dugun Mhm. eta landu izan ditugun, nahi izan genuen beraiek ere argazki orokorra izatea, lantzen egon dira orain arte, eta bilera horretan ja Renfe eta Adifekin biltzen gara, banan eskaera guzti horiek baloratzeko. Mhm. Orduan, egia da, banan joan ginela, baina agian gauza batzuk nabarmenagoak dira, ez? Eta adibidez, aretako tren geltokiaren kasuan, bertan, eta gainera auzokideek askotan erreklamatu dute, eta guk ere askotan eskatu dugu, eta bada puntu beltz bat badagoela, bueno, argiztatu behar den zonalde badago, arriskutsua izan daitekelako, eta Renfek asumitu zuen konpromesua hori konpontzeko edo argiztatzeko. Laudioko tren geltokiaren kasuan, adibidez hor bai, badago eskaera bat eta orokorra da, ze 3 linea guztian gertatzen da, eta ez dakit gainontzekoetan ere gertatzen den, bada komunik ez dagoela geltokietan. Eta Laudioko tren geltokian eskaera hori askoz nabariagoa da beste bietan, baino Mhm. normala den Bai, bezala. eta horren gainera, bidaiak luzatu dira 40 Hori da, minutukoak. hori da. Orduan, kasu honetan, bai hitz egin genuen irisgarritasunaz eta komunen beharraz, eta beraiek planteatu ziguten, hau egia da, irisgarritasunaren harira, behin baino gehiagotan horrela planteatu digutela, eta ez dituztela datak aldatu, gero ikusiko dugu, baina 2026 egarren urtearen amaieran, edo 27aren hasieran, aurre ikusten dute, tren berriak ez, bigarren eskukoak, baina tren Unitate ezberdin berriak, bai. hori izango ditugula C3 linean. Kasu honetan irisgarriagoak izango dira, eta komunak izango dituztela planteatu ziguten. Baina oraindik itxaron beharko dugu. Eta, bueno, ere baranda baten inguruan hitz egin genuen, eta badakigu ondoren egon direla hori begiratzen. Eta hemen garrantzitsuena edo bai saiatu ginela indar handiagoa sartu egin genuela Santa Cruz Santa Cruzeren kasuan, Gardearen kasuan, hemen ez genuelako soilik auzokideek egiten dituzten eskaerak mahai gainean jarri, ze otsaiaren 16an uste dut izan zela, otsaian ebazpen bat egon zen, zeinetan 2022an izandako harrapaketaren ondorioz emakume bat hil zen, eta horren epaiketa egonda, eta ebazpena izan da, Renfe horren arduraduna dela. Orduan, bueno, sententzia hori oso interesgarria da, ez soilik ardura edo erantzunkizuna zehazten duelako, baizik eta azterketa egiten duelako, nola ze baldintzetan dagoen eta zeintzuk Bai, zer eta gertatu nahi. izaltzen dute leku batzuetan, istripua gertatu direla, bihurgune bat Hori delako, da. eta gidarik ez dutelako ikusten. Bai, eta bueno, asfaltoaren edo bueno, lurraren egoera hitz egiten dute, segurtasun neurriak ez dituztela betetzen, bueno, badira gauza oso interesgarriak sententzian eta horiek plantatu genituen. Eta bi eskaera ez da lehenengo aldia egiten dugula, badaramagu denbora hori egiten, baina egia da kasu honetan, sententzia honekin oraindik indarre edo legitimazio handiagoa dugula sentitzen dugu eskaera hori berriz egiteko. Eta eskaria oinarritzen da bi helburuetan, bat, eraberritze osoa egin behar da, irisgarria bilakatzeko eta segurua bilakatzeko Santa Cruz, eta berez, bai planteatzen digut, eta ja da aurretik planteatzen ziguten, edo Adifek asumitzen du hori egin behar dela, eta beraien zerrendan sartuta dagoela, baina hau pues, horrek esan nahi du, urteak falta zaizkigula, hori ikusi ahal izateko. Orduan, bigarren eskaera da, behin-behinean, eta obra hori ematen den bitartean, segurtasun neurriak asumitu behar direla. Iaz aurreko udan lortu genuen baranda bat jartzea eta argiztapen handiagoa ematea, baina iruditzen zaigu oraindik ez dela nahikoa, gehiago behar dela. Eta bilera horretan asumitu zaten konpromesua zen hemetik aurrera, eta gai honenkin konkretoan
komunikazio permanentea egongo dela udalarekin, lanketa egin ahal izateko Santa Cruzen kasuarekin. Mhm. Eta paper bilketaren arazoa berriro salatu duzue, Bai. Arabako Foru Aldundiaren esku dago, Arabako Foru Aldundiak erantzun dizue? Ofizialki ez, Mhm. ez. Egia da, bueno, azalpen bat eman dezakegula, azkeneko egunetan zer gertatzen ari den, baina guk ez daukagu, badakigu, baina ez daukagu azalpen ofizialik. Kasu honetan zer gertatzen da? Bueno, ez da berria, zerbitzu honetan edo kudeaketan arazoak gertatzen ari dira, ez dakit agian azkeneko 2 urteetan, eta Araba mailan gertatzen den arazo bat da, gainera. De hecho, agian bere muina jo zuen Gabonetan, ez dakit gogoratzen duen jendeak, baina Gabonetan egon zen, bueno, Kartepillo, bai, dena jaso botata, gabe, bai. eta bai, desastre bat izan zen. Orduan, prentza agerraldi bat egin genuen Arabako alkate batzuok, Mhm. egoera hori salatzen. Orain berriz gertatu da, nolako bolada txar bat, eta zer gertatzen ari da edo zeintzuk dira azkeneko mugimenduak. Bueno, ekipamendu berria egon da, ekarri dituzte kamioi berriak eta edukiontzi berriak. Baina gertatzen ari da kamioiek ez dutela ondo hartzen edukiontzia. Ez dute, ez dakit, konexioa edo lortzen ondo egitea. Orduan ari dirira edukiontzietan aldaketak egiten, kamioiak hartu ahal izateko modu egokian. Baina oraindik ere ez dakigu horrekin konponduko den edo zer gertatuko den. Ara, ingenieria hitza arazoa da orduan. Bueno, ez dakigu. Edo kudeaketa. Bueno, ez nuen hori zen, bueno. Aretako kulturetxea. Egon da hor 7 urteko prozesu bat, erregulatzeko Bai. apur bat egoera, nola zaudete hori? Bueno, pentsatu nahi dut azken fasean gaudela. Bueno, nik uste dut, kasu honetan, lehenengo eta behin egin behar dena dela, balioan jarri bolondrez lanean ari diren pertsona hoien, ez dakit, gogoa, grina, benetan gogorra izaten ari da, oso luzea izaten ari da, urte asko dira. Kulturretzea itxi zenetik, egia da, bueno, lortzen dutela minimo bat, ez? Egon, Bai, auzokideen artean bai, irekitzen dute. baina, bueno, beste lehen ezagutzen genuen kultur hori itxita dago orain dela 7 urte, eta bertan modu bolondrezean ari dira batzuk lanean berreskuratzeko, lehen ezagutzen genuen hori berreskuratzeko, eta nik uste dut beraien lana balioan jarri behar dela, lehen da bizi, ze oso gogorra izaten ari da beraientzako, eta eske zintzuki esan behar dut, eta guretzako ere bai, osea, ari da beretak gogorra luzea egiten, eta pentsatzen dugu kulturretzea dela aretako bihotza, eta nahiko genuke, bueno, pues hasieratik lortu ahalik eta lasterren konponbide bat bilatzea, baina ari da asko luzatzen. Sukaldea hornituta dagoeneko, ja prest egongo litzateke aktibatzeko, eta ja ari gara bideratzen nola legitimatu edo nola bilatu modua beraiek gaitasuna izateko hori kudeatu ahal izateko. Orduan, bueno, nahi dut pentsatu azkeneko txanpan gaudela eta behingoz lortuko dutela beraiek. Erto, eta aste honetan, bueno, asteburua begira jarriko gara, baina aste honetan merkataritza astean murgilduta dago herria, zeintzuk dira zure ustez ekintzen interesgarrienak? Bueno, denak, olako egitarau batetan, egia esan, dena da orokortasunean edo multzoak egiten du interesgarri. A ber, bigarren aldia da egiten dela, eta helburu argi dago zein den, bueno, herriko merkataritza bultzatzea, eta, bueno, planteamendua da positibotasunetik, ez? Baina, igual nabarmentzeko, niri oso interesgarria iruditzen zait, herriko gune batzuk ari dira lore zapaintzen,
Eta oso interesgarria iruditzen zait lehenengo, bueno, kalea delako, bigarrena lorak Laudioko merkatarienak direlako, eta hirugarrena jarduera hori egiten dutenak, apaintzea egiten dutenak Laudioko elkarteak direlako. Ordan, hor nolabaiteko komunitatea sortzen da edo eraikitzen da, eta ordan oso interesgarria iruditzen zait. Eta aparte igual balioan jartzeko, apilek eta baserritarrek, merkatariak eta baserritarrek egiten duten eskaintza edo beraien partetik jartzen dutena dela alde batetik dendetako materiala kaleetara ateratzea, eta larun batean azokan egitarau berezi bat egongo da, pixkat bereziagoa izango da azoka. Eta, bueno, amaitzeko korrontzi izango dugu, kontzertua izango dugu, eta ari da izaten oso arrakasta handia izaten ari da tote bat lortzeko, bueno, daude lorak eta tote bakak lortzeko aukera, baina tote baka antza ari da izaten arrakastatsuena, eta oso ondo dago ze udaleko sarreran hartzen dira, eta jendez gainezka dago, eta lorak daude, eta nolako... Beste itxure badauka udaletxeak. Bai, politagoa. Oso ondo, mil esker, Ainize, gai hauei buruz mintzatzeagatik, eta, bueno, ziurrenik, uda heldu baino lehen, agian berriro eskatuko dizugu ona etortzea. Bitartean, animo handia. Ondo izan.